Eta bendejea bere eroaten zen duen? Banana. Da asko. Zakuka azak eta eruten duzen Sakukadak, ez da? Zakukadak. Asak eta ase gehiago. Asak abadanetik. Koliflor, porru, letxuga. Zenoriziek ipurrietanetik. Tomate, piperra, danatarik. Sasoien sasokue. Bai. Piperra eta tomati eta horrepe bai. Bai. Orduan urte guztin, soloko generoa. Urte guztin gute zen amendik, gero pizkak itxitxu ginen geu gutiei. Ama eta zertu zinen geu ezin beti guen da egunien lau bider, edo aztien lau bider. Bai. Guztak itxi bere, Martitzen aguaztena barikut ezabatue. Bai. Eta arrotzak eta holan eroten zen du esan? Bai, egote zinen, eguenetik danetik. Bai. Oiluek zein hori askuek gazte, ermazen duzen oilu eta hori askupe bai. Egunetik. Bai. Orduen, handizi bizi ginen, lehena inguruko hau zer guztiz haue, iberko plazatik asko. Bai. Handizi ikartzen zen, zerrez.